Zatiketen biderkatzea. Behin nire gurasoek erabaki zuten, ez zutela jada elkarrekin bizi nahi. Hori gertatu eta gero, nire matematika irakasleak pentsatu zuen hori zela ni gelan adiez egoteko arrazoia. Izan ere zatiketak ulertzen nituen, baina biderketak oraindik ez. Egun batean, amatxok neska jator eta polita ezagutu zuen, Amaia. Amaiak Jone izeneko alaba atsegin eta alaia dauka. Ezagutu eta gutxira, herri polit batean hartu zuten etxea. Jonek eta biok elkarrekin egiten dugu jolas basoan. Iluntzean ipuinak irakurtzen ditugu suaren goxotasunean. Amatxoren baratzeko barazkiak oso goxoak dira, eta aitatxori ere batzuk eramaten dizkiogu. Aitatxok ere oso neska jatorra ezagutu zuen, Nigara. Jesi eta Mike dira bere seme alabak. Aitatxo Nigararekin bizi da orain. Hazen olako jolas mordoa ikasi dudan Mike eta Jesirekin. Eskolan ere hobe moldatzen naiz orain, biderketak ulertzen ditut dagoeneko. Jasotzen dudan maitasuna biderkatu eginda.